postua eta atzoko polemikatzaren ostean puntu gabe gelditu zinelako, gaurkoan bai puntuak bildu dituzu eta txapelketan sendoago zaude lider gutxinaka eta Euskaldun txapelketako proba ezein beste gelditzen diren horretan, geroz eta bideratuago duzu irabaztea. Bai, atzoko zapore gaziko horren ostian, gaur neukan hori rabia usua bota bote hemen Duranoko rekorrido hontan da, bai, gustora 3. postuakin. Nola junda lasterketa, ze hotzarak nagusitasun handia izan du egun osoan zehar? Bai, geki hone 12etarako bazegoela eurisa emonda, baina hasieratik egin dauia Landaruz jungarenean eta salidan be 8 gradu eitxe bazen eta nahiko gogorra ja eurisakin eta bajadak nahiko umele guazen dana guztitza eta oso arriskutsua izan da. Kaja lasterketa gorra egitea abiatu du eta zuek hortan hasierrekin ere mugitu zarete eta dantza horretan ere parte izan dezue. Bai, kaja, gube bai nahiko fuerte ibiliga denbora zuan eta atake nahikoak egin dauz lasterketa basuan ziar da Gatzagako portuan be bai, da nahiko aurrean ibiliga danok eta bai, naizta eurak behiz egon oso fuerte, gube gaurkoan oso fuerte ibiliga denbora zuan. Zorionak. Eskerrik asko.